Aurretik, Bizaiakera egin bazien be, lehenara eta amabizan, 2008 batean emakumezkoen taldia sortu zen, eta Tinko Davidz geure neskak aurrera pausuek emuten. Gauzak takararan egin biherrien, pausoz pauso, emakumeen tokitza lantzen Davidz oinarte gizonezkoen esparrua San Kirol baten. Gaur egun, emakumezkoen senior taldia gogor dau, eta 35 urtetik gorako beste talde bat be sortzia lortu da. Neu adinien enauelako, bestela neu be apuntako nitzake. Hori gutxi balitz, emakumezkoen taldia sortzetik rugby inklusiboan ideia be sortzen da, eta domeka goizetan rugby inklusiboko entrenamenduak egoten dien mojategin. Danok ahaldundu guran eta gure ahulguniei behituz horrek indargune bihurtzeko asmotan. Euren filosofian joku zelaizan ez daude ezberdintasunik, eta danok gara kirol baten bueltan ondo pasatako asmoaz goiezen pertsonak. Eta berdintasunik badau jokuen, desberdintasun horrek batu eta injartu egiten gaituen. Bukatzeko, neue rugbyko gehienak moruen, parandera gutxana zenez, aipatu barik ezin ditzi urteroko zitsa, karpia. Zederra izaten dan hemendik goitzik egiten dozuen jaisek ikustie. Arrasate ardanek eukitzen daue zitsia gordeta rugbyko karpan bapo afaldu eta parandatxua egiteko. Horregatik eta beste asko gaitik, herrixan egiten dozuen lanagatik eta etorkizun oparo bat eukidei zuen ART, aurten zuentzako bihotz-bihotzez eta merezimendu osoz jasoi zuen euren butua. Gora ART eta gora Arrasateko rugby taldea!